Entzuten da? Bai, bale. Bueno, pues arratsaldeon eta eskerrik asko guztioi gaurkoan ona etortxeagatik. Garazi Zabalbide azkenean ezin izan dagon. Ni, Andrea naiz, Gaubean bizi naiz, eta Arabako eskualdean, Añanako eskualdean eraketa arduraduna naiz. Jokin Eibartarra da, soziologoa, eta militantza batez ere ekologismoaren esparruan egiten du. Iratxar eta txalapartarekin batera liburu bat atera du, trantsizio ekologikoaren inguruan, eta Irati lesotarra, soziologian doktorea, 2014tik zaintza arkitekturetan lanean, gerontologian, feministan egilean, eta gaur zientzien portaeretan aktibo digitalekin. Ez da? Bale. Bueno, nik egingo dut pixka bat gaiaren sarrera, edo aurkezpena, eta gero Jokinek egingo du analizia, eta Irati estrategia ezberdinak aurkeztuko ditu. Bakoitzak 30 minutu izango dituzue, eta amaieran nahi duzuen galderak egin ahal dituzue. Eta, abisatzea saio hau grabatu egingo dela. Kongresu bat momentu egokia izaten da, pausatu eta egoeraren inguruan hausnartzeko. Eta iruditzen zitzaigun, gazteon inguruko berriak edonon irakurri ditzakegun honetan, merezi zuela gu geuk ahotsa hartzea. Izan ere, etorkizuneko gure ongizateari begirako susmoan nabaritzen da. Askok gazteongan kezka adierazten dute, beste batzuek gauzak behar bezala ez funtzionatzearen errua, berriz gure gain kokatzen dute. Horregatik, edozein tankerako berriak aurki ditzakegu. Osasun mentalari lotutakoak, ezusteko muturreko balioen areagotzea, emantzipatzeko zailtasuna, prekarietatea eta bar luze bat. Ezin genion gaia lantzeari utzi. Argi dagoena da, gaia bolo-bolo dagoela. Eta guk eztabaidari heldu nahi genion. Baina guk ez dizkiegu gaiei partzialki eta modua kritikoan heldu nahi. Adibidez, ezin da gazteon osotasun mentala hitz egin, prekarietatea edo emantzipatxo zailtasuna aipatu gabe. Edo ezin da gazteon artean balio fastisten ustezko handitzeaz hitz egin, munduan ematen ari den olatu erreakzionariari aipatu gabe. Gazteoi eragiten diguten arazoak elkar lotutak daude, eta erantzun estruktural bat behar dute. Labur, krisi bat aztertzera goaz. Kontratu sozialaren haustura edo sistema neoliberalaren gainbera aztertzera goaz. Eta bereziki, honek belaunaldi gazteongan duen eragina. Prekaritatean, ziurgabetasunean, kosmobizioan, balio berrietan, ondoez orokortuan, gizarte mobilizazioan, eta bar. Belaunaldi arteko arrakala horrela ulertzen dugu. Izan ere, gazteok ezin izango diogu aurreko generazioen bizitzarrin hori eutxi. Ez da nahi ere ez. Besteak beste, zaintzari begira edota jasangarritasun energetikoari begira. Horretarako, egoeraren azterketa ikuspegi ekologista eta feministatik irakurtzea. Izan ere, neoliberalismoaren eta egoera sozioekonomikoaren gainbera alabeharrez abiapuntu bikoitz horretatik egin behar da. Hortik bai dator neurri handi batean gizartearen kolapsoa. Analizi hau Jokin Bergara soziologoak egingo du. Bale, hasiko naiz. Entzuten da ondo? Bai. Lehenik eta behin eskerrik asko, gonbidapenagatik, plazer bat egotea egoitza berri honetan, horretik Margo usaina eta dana dau. Eta, inaugurazio honetan, behintzat gogo eta interesgarri batzuk partekatu ditzakegun zuekin, eta gero batez ere eztabaidatu, ez? Lehenik eta behin igual esan, nik plantatu dudan moduan hitzartze hau, ez da izango diagnostiko akademiko objektibo bat, gehiago gogo eta politiko batetik, gure belaunaldiaren errelatotik, edo nik ikusten ditudan gauza batzuetatik, eta interesgarri iruditzen bazaizue hartu, eta bestela hortxe joango da, ez? Izan ere, tokatu zait aldi batzuetan gure belaunaldiari buruz eta hitz egitea, hausnartzea, eta, beti, hasten gara gure bizipenak zeintzuk izan diren begiratzen, baina, batzuetan begiratu behar da atzerago ere ikusteko zergatik gaur gauden bezala, eta zergatik etorkizuna iruditzen zaigun iluna gaur, ez? Orduan, iruditzen zaidan ariketa polita izan daitekela,
Erich Hobsbawmek badakizue definitu zuela 20. mendea 20. mende laburra bezala. Lehen mundu gerraren hasieratik Sobietar Batasunaren erorketara doan mendea bezala, ez? Nolabait, 20. mendea definitzen zuten gertakariak horiek izan zirelako, ez? Nolabait, mendearen taupada edo horre eraman zelako, ez? Gerran eta gerra ideologikoan ere bai, ez? Eta orduan nik pentsatuz, zein izan daitekeen 21. mendearen hasierako gertakaria, ez? Hor, eztabaidatu dezakegu edo, behintzat egin daiteke ariketa polit bat, ez? Esan dezakegu, 2008ko krisian agian dauka 21. mendeak hasiera puntua, edo 2008ko pandemian, edo Ukrainiako gerran, ez? Maila geopolitiko batean. Eta agian gehiago zehazten badugu eta Euskal Herriari begiratzen badiogu, non jarriko genuke hasiera puntu hori, ez? Lizarra Garaziko akordioetan, Ibarretxe planean, jarriko genuke etaren amaieran, jarriko genuke 2017ko urriaren batean, jarriko genuke 2018ko greba feministan. Ze uste dut, ez dela berdina astea toki batetik edo bestetik definitzen gure garaia, ez? Hau da, nolabait, gure garaia kontatzeko aukeratzen baditugu krisiak, gerrak eta pandemiak, baina errelato bat sustatzen ari gara, baina aukeratzen baditugu momentu kolektibo batzuk, gizarte eraldaketan eragingo dutena, nazio ardatzen nahi bez Kataluniako urriaren bata edo 2018ko greba feminista, edo agian izan ditek ere Zaldibarko zabortegiaren erorketa, ez? Ja, ekologismo eruntze etorrita. Nik uste, definizio sozial ezberdinak gailentzen direla horrez, relato bat aukeratu edo beste bat aukeratu. Eta uste dut, ariketa hau polita izan daitekela teorian, baina ja guk erabaki gabeia erabakita datorrela relatoa, ez? Hau da, krisia, gerra eta pandemia, ez? Nolabait, gure belaunaldiaren errelatoan, behintzat nik susmatzen dut, eta uste dut nahiko partekatua dagoela, garai hobeak baino, hoberantz baino, okerrerantz goazeneko susmoa piztuta dagoela, ez? Nolabait, gure gurasoak baino hobeto bizitzeko esperantza hori, gure aurreko belaunaldiak izan zuena, nolabait, eskailera mekanikoaren figura, ez? Lanpostu hobea, etxe hobea eta bar, hautsi da, ez? Nolabait, ongizate estatuaren promesa hori hautsi da, ez? Eta, pixkat kontraste bezala, ez dakit nola orduerdeak agune hitz egiteko, ekarri ditut bi aipu ikusteko nola, segun gazte garaian ze energia, ze konfiantzaz kolektiboko ze giro tokatzen zaizun bizitzea, modu baten edo bestean irudikatzen duzula etorkizuna, ez? Eta ekarri ditut bi aipu, bat Stefan Zweigena 20. mendearen hasierakoa, eta berak esaten zuen, mende aldaketaren garaian, irakurriko dut, ez soilik hiriak, mende aldaketarekin pertsonak ere ederragoak eta osasuntsuagoak bihurtu ziren. Kirolari, elikadura hobeari, lan jardunaldi laburragoei eta naturarekin kontaktu intimoago bati eskerrak. Mendiak, lakuak eta itsasoa gertuago zeuden. Bizikletak, automobila eta ferrokarril elektrikoak espazio sentipen berritua ekarri zuten. Jendeak mundua ikusteko, dastatzeko kuriositatea garatu zuen. Mundua esen soilik toki ederragoa bilakatu, espada askeagoa ere. Kontatzen dau berak, eta gero lehen mundu gerrarekin nola amildu zen hori guztia, ez? Eta bigarrena da Erich Hobsbawmena ere, nolabait 60. hamarkadan, bera bakizue marxista zen, Inglaterrako alderdi komunistako kidea, eta kontatzen du, ez? Gero los 30 años gloriosos edo deitu izan dana, ez? Gutako gehienontzat, gerra osteko bizitza eskailera mekaniko baten antzekoa izan zen. Aparteko saiakerarik egin gabe, sekula pentsatu baina gorago igoko gintuena.
are gehiago, ni moduko jendea ere, gerra hotzaren eraginez bere garapen profesionalean oztopoak izan zituena, eskaera horietan gora gindoa zen. Soilik jende gazte eta mugituak aprobetxatu zitzaken lehen aldiz gizarte hark ematen zizkien aukera guztiak. Nolabait, belaunaldi baten itxaropenen eta gizarteak zabaltzen dituen edo zituen aukeren artean, sinergia bat gertatzen zen, ez? Eta nolabait, energia, ez dakit, konfiantzaz kolektibozko aro bat, ez? Hazkunde ekonomikoa, garapena, ilargira doaz, eta abar, ez? Eta, berdina pentsatu dezakegu ere, maiatzaren 78, ez? 70. hamarkadako askapen borrokak, krabelinen iraultzak eta abarrak, ez? Baina tamalez, eta hau askotan hitz egin izan dut lagunekin, guk ez dugu bizi izan olako momentu katartikorik, ez? Krabelinen iraultzarik gure belaunaldiak ez dugu bizi izan, ez? Segurazki, Euskal Herrian kasuan gainera gutxi garelako. Hau da, pisu demografiko eta ondorioz politiko gutxi daukagulako, ez? Baina nolabait ikusten dut, egitura narratibo hori irauli egin dela, ez? Nolabait lehen zen itxitasunetik askatasunera edo ilunetik argira zioan narrazio bat, eta orain kontrakoa, ez? Nolabait zabaletik itxira eta ederretik itxuzira, ez? Eta agian, lehen aipatu dituzu batzuk, badaude horretarako motibo objektibo batzuk, ez? Munduari begiratu labur bat egitea nahikoa da, fasismoa, Trump, gerra, aldaketa klimatikoa, eta ona etorrita ere, alde sozioekonomikotik ere, hori ez, ikusten dugu gazteak ezin direla emantzipatu, inkluso bizitza normal, kakotxin artean normal bat egiteko aukerarik ez diela eskaintzen gizarte honek, ez? Prekarietatea, eta ez nuke hori bakarrik esango. Alde materialak bai, baina alde kulturalak ere, ez? Horra ipatuko nituzke individualismoa, atomizazio soziala, eta nolabait gure belaunaldiak, eta ja pixkat soziologiara joango naiz, bai egin behar diola aurre bere bizitzaren gaineko ardura handiago bati, ez? Nolabait lehen kolektiboki negoziatuta zetozen gauzak, ez? Nongo hazinen, ze lanbide edukiko zenuen, edo nolabait ez zenuen erabaki behar, ez? Eta gaur egun nolabait norbanakoak hartu behar dituen erabakin esparrua zabaltzen da, ez? Eta erabaki behar dugu, ze lanbidetan espezializatu behar garen, non bizi nahi dugun, eta abar luze bat, ez? Nolabait gure buruaren gainean egin behar dugun lana areagotzen da, ez? Eta horrek ondorio zuzena dauka, antxetatea, estresa, osasun mentaleko arazoak, eta abar, ez? Baina, nik uste horrek ere, eta ja, hemen pixka positibo jartzen, nolabait zabaldu dizkiola gu moduko herri txiki bati eta gu moduko hizkuntza gutxitu batean bizi garen gazte hori aukera berriak, ez? Eta gure belaunaldiak topo egin du justu garai horrekin, ez? Eta adibidez lehengo egunean irakurtzen nuen berrian, euskal kulturaren eremuan, 2023an 2781 liburu publikatu zirela, ez? Hau da, nolabait, jendeak, ez dakit sortzaietzarako edo, ez dakit lehen etxean egon ordez edo beste gauza batzuetan, herri bat kontatzearen aldeko proiektuari ez dakit atxikitu garela edo, eta uste dut hor, agian, ez garela konturatzen oraindik, baina loraldi bat bizitzen ez ari ezote garen, ez? Eta emakumeek gidatuta bereziki, ez? Nik bertsolaritzan hori nabarmen ikusten dut, gure belaunaldiaren bueltan, gure belaunaldia esaten dudanean da 80. hamarkadan jaio ginenok pixkat gora, pixkat bera, eta ez bakarri bertsolaritzan, bezik literaturan, musikan, eta beste disiplina artistiko batzuetan, ez? Eta ez dakit hau gertatu den beste nazio batzuetan ere, beste hizkuntza batzuetan, ez? Euskaraz gertatzen ari da, ez? Eta, hori bai iruditzen zait, agian historialariek etorkizunean esango dute, la generación del 90, ez? Eta
ez dakit batzutan ari garela, hola, ez, dena ilun egi ezote dagoen, eta, bueno, gertatzen direla ere gauza positiboak, ez? Eta, bueno, denbora zondo noa, ez da? Vale, eta honi, ez dakit, pixkat ja teorian sartuta gehiago, ekonomian deitzen zaio baztertuaren abantaia. Eta teoria honek esaten dau nolabait garapen ekonomikoaren aldetik industrializatu ez diren herrialdeak, batez ere Afrikako herrialdeetan eta horrela, pasatu direla ekonomia agrario batetik, nekazaritzan oinarritua, bapatean smartphoneak eta tabletak izatera, ez? Nolabait, ez dutela pasa erdibideko prozesu guztia, ez? Eta horrek ahalbidetzen duela nolabaiteko leherketa kultural berritzaile bat. Gertatuko da, innovaziorako, inkluso innovazio politiko eta estetikorako aukerak ematen dituela horrek, ez? Eta ni pentsatzen nuen, agian hau kulturan eremura ekarrita eta gure belaunaldira ekarrita ez ote den antzeko zerbait gertatzen, ez? Nolabait, izan gara hizkuntza ukatu bat eta gutxitu bat, eta bapaten urte gutxitan erdi normalizatzen ari gara eta sortu da hor leherketa kultural berritzaile bat, ez? Beste toki batzutan ez dena gertatu. Eta honek, nik uste, badaukala energia bat eta badaukala, ez dakit, beste gure gurasoen belaunaldian behintzat aurkitzen ez den elementu bat, ez? Eta, bueno, hau lotu nahi dut ere pixkat ekologismoarekin, esango zuen nola, ez dauka zer ikusirik, bueno, bai, ez? Ze uste dut, energia hori aprobetxatu daitekela ere ekologismoaren lurrean, ez? Ekologismoaren eremuan. Azteko eta behin, krisi ekologikoak badaukalako, jakingo duzuen bezala, belaunaldi haustura nabarmen bat, ez? Hau da, nolabait gazte belaunaldiak esan diezaioke aurreko belaunaldiari, zuek txikituta laga diguzue planeta hau, ez? Eta ez dizkiguzue laga baliabideak gure bizitzak, ez dakit, aurrera eraman alizateko, ez? Claro, irakurketa hori ere pixka tranpatia da, ez klase sozial guztiek ez dute berdin eragin, herrialde guztiek ez dute berdin eragin, eta abar, ez? Baina nik uste badagoela hor atzean etorkizunaren lapurreta injustu baten ideia edo, ez? Nolabait belaunaldi impugnazio bat, ez? Eta, bueno, hor, uste dut behar dugula kontatu, behar dugula relato berriak eraiki eta pixkat hazkunde gizarte honi, ez? Nola da, osoko emendakin bate aurkeztera bagoaz, badaukagu, ez? Nola baiteko inertzia bat eta gaitasun handia, ez? Hor ekarpen bat egiteko, ez? Eta hori, behar dugu ekimena eta indarra zentzu hortan, ez? Eta hori gazteriaren elementuarekin oso lotua dago, ez? Ze ikusten dut, krisi ekosozialaren lurraldean gertatzen zaigula, badakigula hor dagoela, hor ez, larriagotzen ari dela, baina ez dugu alerta sozialik pizten, ez dugu ekiten behar duen garrantziaz, ez? Nolabait, badakigu klima aldaketaren, Valentziako dana ikusi zen, eta ez bakarrik Valentziako dana, beste hainbat kontutan, baina ez dugu gure eguneroko bizitzan eragiten, ez? Eta nolabait, hor badago aipu bat, pasarte bat, Tolstoin Gerra eta Bakea liburuan kontatzen duena, pixka graziosoa da, baina tragikoa ere bai. Napoleonen tropak zeudenean Moskuren atean, Moskuko hiritarren bizitzak, naiz eta jakin bi edo etzi sartuko zirela Mosku erretzera, hirian nagusitu zen olako giro bat friboloa, inork ez du nahi agertu beldurti bezala, ez? Eta orduan jendeak egote zuen eguneroko bizitza, eta gero sartu ziren, eta ez? Uste dut, krisi ekosozialarekin ere antzeko zerbait pasatzen zaigula, ez? Komunitate zientifikoak ezin du esan argiago, eta jarraitzen dugu, ez? Ez egiten gure bizitzaren eraldaketa sakon bat, ez?
Eta horregatik uste dut, berriro bataia kulturalaren lubakietara etorri behar garela, ez? Hor daukagulako nik uste dut ere indarrik handiena, ez? Botere ekonomikoa edo botere politikoa baino, agian gure belaunaldiak daukana da botere kulturala, ez? Eta indar hori aprobetxatu behar dugu, postaskundearen gizartearekin eta bar loturak egiteko, ez? Eta, bueno, ja bukatzen juteko ere, uste dut Euskal Herrian nazio ardatzak izan duela borrokaren protagonismo nagusia, baina oin ari direla zabaltzen gure belaunaldian behintzat zera berri batzuk, ez? Arrakala edo adar berri batzuk, gu iritsi ginen gazte izatera edo gazte borroketara, hori ja justo estrategia armatua bukatu eta orduan, eta beste kode batzuetan politizatu ginen, ez? Eta horrek ere uste dut badukala potentziala handia gure herrian borroka berriak planteatzeko eta inkluso vanguardia izateko ekologismoaren lurraldean edo gero iratik aipatuko du gehiago feminismoaren lurraldean, ez? Ze hor, nahasketa berri batzuk eragin ditzakegu eta uste dut ere konektatu gaitezkela ondo nazioarteko olatu ekologistarekin, hor badagoela jende pila bat eta gazte pila bat kaleak hartzen eta mobilizatzen, eta nolabait, Pirineoez bestalde ere gehiago begiratu behar dugula eta hor aliantzak egin, ez? Indar handia egin daitekelako, ez? Eta, bueno, bukatzeko aldera, esango nuke nola, gure belaunaldiak azkenean bizi du haustura bat eskaintzen zaizkion aukeren eta bere itxaropenen artean, ez? Eta nolabait badagoela beti hor arrisku bat, agian batzuk esaten dute Espainiako 15Mren kasuan eta hortik zerbait egon zela, ez? Nolabait gizarte batek ez dizkizunean aukerak eskaintzen, zure formazioari edo zure espektatibak betetzeko hor krisia sortzen dela, ez? Eta mobilizazio bat inpugnatzen duena sistema. Baina zer gertatu liteke? Eta batzuk esaten dute, belaunaldi horren jende bati eskaini sisteman integratzea, nolabait karguen bidez edo lanpostu honen bidez, eta nolabait baretzen da impugnazio hori, belaunaldi impugnazio hori. Eta batzuk esaten dute 15Mn hortik zerbait egon zela, eta Rafael Txirbesek ere hori esaten zuen, bera zarragoa da, dauka liburu bat krematorio, ez dakit irakurri duzuen Valentzian gertatu dena eta ulertzeko bikaina, eta, hil zen duela urte batzuk, baina bera baby boom garaiko belaunaldikoa zen, eta horrela esaten zuen elkarrizketa batean, gazteleraz irakurriko dut. Mi generación estaba destinada a cumplir un objetivo moralizador y educador de un país que salía del franquismo y hemos acabado en este basurero de cemento y contaminación. Se le echa la culpa al franquismo, cuando en 30 años de democracia siempre ha mandado el PSOE. La gente de nuestra generación que estaba en el FRAP, en el MC, en la ORT o en la Liga, acabó cambiando los ideales por un despacho, un cargo o lo que fuera. Eta, esango nuke guk ez daukagula arrisku hori, hasteko ez daukagulako estatu bat, eta beste posizio batean gaudela, ez? Baina bai daukagula agian Txirbesek aipatzen duen helburu hezitzaile edo moralizatzaile hori betetzeko ardura, ez? Nolabait ekartzeko gizartea edo gizartearen eztabaidak eta kezkak trantsizio ekosozialaren lurraldera, beste gizarte baten irudikapenera eta horren gidaritza hartzea, ez? Dagokigula. Hau ja sartzen naiz pixkat politiko jarrita, Eta, hau da, nolabait esatea, ez dagoela gizarterik edo ongizaterik, planetarik eta bizitzarik ez baldin badago, ez? Eta nik uste agian
gutxi garelako eta ez dugulako gaztetan bizi izan aukerarik dana apurtzeragoaz, ez? Baina badaukagula hor espiritu kritiko oso sakon bat, helduagotan ere prozesu eraldatzaile sakonagoak martxan jartzeko gaitasun handiagoa izango dugula bereek eduki zutena baino. Eta horrekin bukatzen dut. Oso, no? Hasiko naiz, bale. Bale. A ber, bueno, lehenik eta behin. Nei esan ziaten, aizu irati bida, egongo geha, porque Edurnek enmarronatu nau, eta nei esan zian bida irati. Nahi dugu belaunaldi artekotasunaz eztabaidatu. Ja, eta horrari gara, belaunaldien arteko hitzarmen bat eta hitz egiten, ez dakizer, orduan, animatzezea, eta nahi esan, karo, gaina horren inguruan meloi asko daude irekitzeko. Eta batean, bota ezu kriston espitxa jokin, eta hori nagoen plan de, ostras, nire, esan dezagun, nire landuko deten angelua beste bat izango da. Ondo iruditzen bat zaizue. Ez, ze pizkatxo batean, mai gainera ekarri nahi detena, bueno, lehenengo jokinen lekuko zartuta, nire ustez abagune politia da, gainean daukaguna, edo gaur egun daukaguna, baina oso arrazoi simple batengatik. Hau, gaude rave batean, osea, gaude festa deskontrolatu batean. Jazta, hola gaude. Hola, 2 urtero, ja zikloak, emergentzia sozialaren zikloak 2 urtero gertatzen ari dira. Inork ez dauka planik 5 urte baino gehiagoko eskenatokiak eraikitzeko. Inork. Osea, hemen daude elite eta oligarkia politiko berriak sortzen ari dira, teknologia berria ez du evoluzionatzen, azeleratu egiten du, ezberdina dela, ez da poliki-poliki goraka doala da, geroz eta gehiago esponentzialki azeleratzen duela bere sorkuntza, askok esaten dute hori, gaudela iraultza industrial baten oinarri, edo puntxa-puntxan. Eta zegatik esatetoi, honek badaukalako aukera bat, eta da, desorientazio honetan, akaso, aukera gehiago daudela gauza berriak egiteko, ez? Ze ez dakite ona den, txarra den, bueno, benga, ez? Orduan, nik ikuste eta bagune bat, baino desorientaziotik. Pizkat horrela ikusita, ez? Orduan, zer da gaurkoan mai gaineratu nahi detena? Nik pentsatu detena da, belaunaldi artekotasun hori edo hitzarmen hori egiteko, ze meloi heldu behar ditugun, ez? Eta beste herrialde batzuetan meloi horiei nola heltzen ari zaien. Bai? Orduan, lehenengo, bai esan nahi detena da, adinkeria terminoan denok ezagutzen dugu, baina adinkeriak badauka ezaugarri bat, eta da, 18 urtetik berakoak eta 65 urtetik gorakoak, ez? Gutxitu edo bere adinarengatik diskriminatu egiten dituen tendentzia edo ezaugarri sozial bada, ez? Ismo bat da. Eta honek badauka bere potentzialidadea, ze hain zuzen ere, eraldaketa hitz egiten denean, beti berdine begiratzen zaie, direla, helduak eta gazteak, ez? Eta pixka bat horren inguruan arituko gara lantzen. Edo, horren inguruan hitz egingo dugu. Ze gertatzen da, hitzarmenaz hitz egiten dugunean, eretzako gaurkoan ekarri nahi nuen gauzetako bat, edo hausnarketa bat da, ze privilegio galtzeko pres gauden eztabaidatu beharko duguna dela. Horrek zer esan nahi du? Bagaude jendarte batean, non orain sartuko gara, gaztetasunaren barnean ze dinamika privilegiatu dauden, adinekoen artean ze dinamika privilegiatu dauden, eta nola eragiten ari diren jendartearen eraikuntzan, ez, gaur egun. Baina, ez baldin bagara gure privilegio ez jabe edo jabetun, ez gara gai izango erabakitzeko ze puntura artean aditugu noiek negoziatu. Eta ez baldin baditugu negoziatzen eta polemizatzen era osasuntsu batean, elkarri esan gabe, eske zuzara ez dakizer eta zuzara ez dakizer. Osea, behar dugu espazio bat, non gai ez hitz egin dezakegun elkar etiketatu gabe lehenengo 10 segunduetan. Eta hori uste gaur egun ez dagoela. Eta bitartean, gauza bat esango izuet, hartzen ez ditugun erabakiak autoritarioki hartuak izango dira guregatik. Eta hori hola da. Si no decides tú, deciden por ti. Eta hori bizitza guztirako da. Orduan, goazen aprobetxatzea abagune hau, eztabaida osasuntsu batzuk esateko, eta paradigma pixkate hain zurrunak ere, zalantzan jartzeko edo hortaz hitz egiteko, bale? Orduan, albiste txarrak ditut? Bueno, digo, agian pixkat, baino beste batzuk ere ona dira. Orduan, goazen meloiak irekitzea. Ondo iruditzen? Bale. Orduan, esperoet, arren eta favorez, intro hau zan esateko, mesedez, entzun 10 minutuz, sikiera, ez erretik eta aurretik, ez? Ze joe, ya que estamos, bueno,
Orduan, gazteen privilegioa hitz egiten dugunean zertaz hitz egin nahi nuen. Bale, ni pasaitut azkeneko 3 urteak zaintza ekosistemak eraikitzen laguntzen, udalerriei, bide laguntza teknikoan. Zaintza ekosistemak eraikitzeko, azkenan egiten dira eztabaida publiko, komunitario eta pribatuak, agente guztiak jartzen dira mahai baten bueltan, eta denon artean erabakitzen da zaintza sistema nola aldatuko dugun. Eta saiatzen gara denon artean, sistema komunitarioago batetara jotzen, pertsonak pluralean erdigunean egongo diren sistema bat sortzen, eta dena. Zaintza ekosistema hauetan, beti, eta egon naiz Usurbil laguntzen, Deba laguntzen, Leitza laguntzen, Orio laguntzen, berdin da herria, ez du zertan Gipuzkoa bakarrik izan behar, Nafarroan ere ematen den zerbait da, beti faltatu izan dira 2 pertsona, 2 gorputz, 2 sujetu. Eta dira gizonak eta gazteak. Hau da, zaintza ekosistemen 95%, asanblada guztietan, herri ekimen guztietan, egin den gauza guztietan, eta berdin zan, PNV zan, EH Bildu zan, lidergotza zeukana, edo herri mugimendua zan, plataforma guztietan, beti, egon dira, 55, 50 urtetik gorako, emakumeak. Eta honek gainera, badauka beste ezaugarri bat, eta da, alternatiba publiko-pribatu komunitario ez hitz egiten denean, edo esaten denean, egin behar dena da, bolondrez gintza gehiago sustatu. Auzo eta herri mailako gauzak egin, ez dakize, ez? Dinamika hori edo erretorika hori zabaltzen denean, beste behin ere, datuek bat egiten dute, ze bolondrez prototipoa 45 eta 54 urte bitarteko emakumea dugu. Bolondrez arearen 22,6ak 65 urte baino gehiago ditu. Eta bakarrik, 24 urtetik berakoak, ez nitu 30 urtetik berako ratioak, ikerketa honetan, baina 14 eta 24 urte bitarteko bolondrez gintzak bakarrik 7% kokatzen da. Orduan, zer esan nahi dut honekin? Egia da bolondrez gintza dela, eta gero mugimendu sozialak planteatzeko beste eredu batzuk daudela, baina 2 sujetu horiek hor faltan daude. Eta gero, ordaindu gabeko zaintzez hitz egiten baldin badugu, hau da, zaintza informalak, izan daitezkela amona paseatzera atera, auzoan jaza hartzen ari den pertsona batekin elkarrezketa bat izan, erosketak egin, labadorak jarri, bazkaria prestatu, aizu, zenba kostatu du argindarrak hilabete honetan. Olako galderak egitea, bizitzaren antolakuntza erazabalean, hor ere bai ikusten da, zaintza informalerako adinmediak beste behin ere 45 eta 64 urte arteko pertsonak izaten direla, eta pertsonen artean gainera ordubeteko aldearekin emakumezkoak. Eta hau da, la calidad de vida de las cuidadoras informales, ikerketa pila batek hitz egiten dute honetaz. Orduan, ze gertatzen da, alde batetik handaudela, jendartearen parte hartze sozialerako ezinbestekotzat gazteak jotzen dituen belaunaldi oso bat, esaten, ze beraiek herrietan, auzo zaintza eta komunitatean, eta gero beste aldetik dago, kolektibo bat, hori ez duela bat ere erotizatzen, eta horrez duela egon nahi. Eta gazteak kokatzen baldin behar ditugu, adibidez, lanpostuei dagokionean, zaintza lanetan dauden gehienak, dira estrategia migratorio baten parte dauden pertsonak. Ez da zaintza maite dutelako eta erotizatzen dutelako, ez da herrialde honetara datozelako, eta bitartean ilegalki egoteko sistema santu nazkagarri hau dagonez, hortikan pasa bar direlako, jazta, ez? Orduan, hor badaukagu, meloia handi bat, zaintza ituna, ez dakize, bakize, baina gero errealidadean, hori, bolondrez gintza sare bat bakarrik egontzan COVID garaian, denbora tarte oso txiki batean. Gero hori, jubilatuak dira gehien bat bolondrez gintza etika horretan daudenak eta gauzak egiten dituztenak, eta ez dakizer. Eta ez nago bakarrik gaztei begiratzen ari naiz erdibideko belaunaldi guzti horri begiratzen. Bakarrik aktibatzen dela, bere gurasoak ja sartzen hasten direnean, 55 urteren bueltan. Ez? Orduan, zaintza komunitarioa hitz egiten da, baina lehenengo goazen hori polemizatzea, ze hori ez dago gertatzen ari. Eta benetan, hor nago, eta saiatu geha asanblada eta juten, eta zakize, eta gaztetxea, eta esatute, bai, eta esatute, error, esto es de viejos. Eta normala da, pues no pasa nada, baina hori errealidade bada. Eta berdin, gertatzen zaigu jubilatu etxeetan. Daukagu kriston arazoa, helduaro gizonezko, helduaro maskulinoarekin, ze daude tabernetan. Ez dute hitz egiten, bakardade arazo ikaragarriak dituzte,
panorama batzuk, desoladores, ez? Eta gero daude batzuk, badaudela aktivismoan eta badaudela zahartzaro horretan parte hartzen, eta daudela kalean eta superondo, baina alde batetik, bai aipatu nahi detena da, zaintza krisiak ezur mamitzen baldin bagaitu, hemen dakagula meloi bat, eta da, epikotasun guztiak entzen baldin badezu, eta hor gaudenak ikusten baituzu, garela betiko lauak, eta gainean emakumezkoak, eta gainea, hori. Orduan, albiste txarrak horrekin. Eta gero, baina hori da gauza bakarra, orduan privilegioez hitz egiten dugunean, eta berplanteamenduaz edo herrigintzaz hitz egiten dugunean, hor badago eztabaida bat, eta da nondik egin nahi dugun herrigintza, akaso gazteei etzaie tokatzen paper hori ze, zaintza eta ardura kolektiboak, balde batera utzi behar dituzte, baina akaso ez, edo bai, edo auskalo zer, ez? Ze gero, 30 urteak arte, privilegio horiekin baldin bazaude, gero erresagoa da birproduzitzea sistema batzuk, ez? Ondoren. Eta gero dago, gazteen, gero izango dugu ontaz, salas eta esango jazut, ezagia, zenik nire amona asko laguntzen dut, ez? Baina gero kateterra jartzen beti-betikoak daude. Baina nontaz aparte, gero nahiko detena da, pixka bat ikustea, hori polemizatu badegu puntu batean, gero dagoela beste muturra. Eta beste muturra da, zahartze ereduaren eraldaketa, bera. Ze, badakigu, jakina da, zahartzen ari gara oso era ezberdin batean, eta ondorio batzuk izaten ari ditu. Eta hor, badakizute daudela gizarte alarmista pila bat esaten las pensiones, ez? Gero hitz egingo dugu horretaz, eta balantza ekonomikoaz, beste herrialde batzutan zer egiten ari diren, eta batez ere, hitz egin nahi honetaz, gero denon artean esateko, bani, hemendikan joko nuke, edo nik hemendikan joko nuke. Goazen pixka polemizatzea eta politizatzea gai hauek, ez? Plan de, nik zer dakit. Gero, adinekoen edo zahartzararen bersignifikazioa hitz egiten dugunean. Karo, ze gertatzen da, administrazio publiko guztia eta sistema guztia egina dagoela, 40. eta 30. hamarkadan migratu zuen belaunaldi bati begira. Ze gertatzen da, belaunaldi hori, kagaban imeaban en letrinas, eta zian estremeños, eta ez zekiten idazten ez da irakurtzen, eta etortzen zian edo baserritatik, eta segize, hori ja ez da gaur egungo belaunaldia. Baby boomerrak ACDC entzuten dute. Osa, ACDC-ko tipuak 70 urte ditugu. Osa, orduan, baby boomerrak ikasketak dituzte, unibertsitarioak asko bidaiatu dute, beste helburu batzuk dituzte bizitzan, beste politizazio maila bat daukate bizitzan, eta beste kontsumo bat daukate bizitzan. Eta horrek, eskenatoki berriak zabaltzen ditu. Eta banoa bietara. Albiste txarrak. Bueno, hau ez albiste txar bat. Daukagu, belaunaldi bat, zeinak Igiezinen parkearen eren bat daukan. Honek zesan nahi du, basikamente, etxe bizitzen eren bat beraiena dela. Jasta, beste gabe. Etxe bizitzen eren bat. Honek esan nahi du, baditugula pertsona heldu pila bat, daukatenak, baserrian bizidia oinati, baina gero daukate beraien etxeak erosi zutena 80. hamarkadan grosen edo aldezarrean edo ez. Olako dinamikak. Gero, 2020. urtean urteko datu bat da, baina 56 eta 64 urte bitarteko jendea, diruak hartzen duena gehiena familia unitatetara, belaunaldi tarte horretan, 56 eta 64 urte tarte horretan, etxe bizitzen jabetzaren ehuneko 77 dago. Horrek esan nahi du, gazteek ez dituztela etxe bizitzak. Eta etxe bizitza gehiena hor kokatua dagoela. Kapitala hor dago. Kapital ekonomiko, monetario eta egonkor handiena daukaten belaunaldiak 56, 50 urtetik gorako belaunaldiak dira. Errepikatzen dut, ja ez dira letrinetan kaka egiten zuen jende pobrezito hori. Beste estatus sozial batekoak dira, beste egonkortasun batzuk dituzte, eta beste egoera batean daude. Gero sartuko gara, ze justu sistema zertarako egina dago, pentsioak, konpentsazioak, insersoko bidaiak. Hemendikan salto egin behar dugu jubilazioetara. Eta baita aktibo finantzieroak, aktibo finantzieroeneko gehiago beraiek dituzte ere bai. Ez direlako bakarrik etxe bizitzak. Jubilazioak, hitz egin dezagun jubilazioez. Jubilazioko bataz besteko pentsioa hilean 1.825 eurokoa da Euskadin. Estatuko bataz bestekoa baino 328 euro handiagoa. 328 euro. 1.825 euro. Ez 900 euro, ez 600 euro, ez 1.825 euro.
Gero kontatuko izuetzen bateko, gazteen soldata 1.300ean dago. Gazteen soldata 27 urtetik berakoak, soziologikoki. Hola da, 1.300. Orduan, egin barko bagenu adinak kendu eta erradiografia bat, miseriaren erradiografia bat, ikusiko genukeen piramideak ere buelta ematen hasia duela. Ez? Paradogikoki. Eta gero, EAeko pentsio dunen 10%, gaur egun, dauda 2025ko urtarrileko datuak. EAeko pentsio dunen 10%ak pentsio maksimoa kobratzen du. 3.277,60 euro gordin. Hau da, bikoiztu egin du eta bikoiztu egiten du estatuaren batazbestekoa. Hau da, Euskadin, barkatu, ze Nafarroko datuak ez ditut atera barkatu. Euskadin ere aberastasuna handiagoa da. 10% ez dira laukatu, ez da 1%, 10%. 10% dator Orona, Kutxeros, guazen hitz egitea, eta dira, gure lagunak betikoak, dira Deuston irakatsi duten irakasleak, dira, eta zoragarria da, aberastasuna, todo bien, nien naiz izango, aberastasunai muga jartzen dizkionak. Baina 10% horrek ere, ditu deskontuak autobuseako txarteletan, ditu bono bereziak zaharra izateagatik, ditu ezaugarri jakin batzuk. Hortxe. Eta hortaz, denok dakigu, politikagintzan egunerokotasunean, administrazioan gabiltzan guztiok dakigu, baina inork ez dugu ezer esaten. Zegatik, ke marron. Ni de koña, ezkia sartzen marroi hortan. Eta, bale, okei, baina ze gertatzen da. Orain hitz egingo dizuet baby boomeren zahartze kolektiboaz. Eta zenbat pertsona hitz egiten ari garen. Eta gero dago beste gauza bat oso potentea dena, eta da pertsona helduek duten papera Euskal Herriko ekonomian. Gaur egun ongizate estatuaren sostengua eta gazteen emantzipazioaren estrategiaren gakoa pertsona helduek dute. Errepikatuko dut. Ongizate estatuaren sostengua, sostengu informala, pertsona helduek dute. Honek zergatik esaten da, María Ángeles Duranek atera zuen 2014an, horren dela pila bat, ikerketa bat de la aportación en la economía a los mayores de 55 años en Euskadi, eta ikerketa horretan monetizatu egiten zuen, ekonomia feministaren bidez, monetizatu egiten zuen zenbateko ekarpena egiten zuten. Nola egiten dute ekarpena helduek? Ze, hau esaten dut, pixkat kontrarrestatzeko esatutena, karga bat dira, ez, alderantziz, dira sostengatzen dutenak ongizate estatua. Nola sostengatzen ari dira ongizate estatua? Alde batetikan, bataz beste, Sociedad Española de Gerontologia eta Geriatriaren arabera, 6 orduz zaintzen dituzte beraien bilobak. 6 ordu, ez da laguntzatxo bat. 6 ordu lan jornada bada. Punto arregla. Orduan privatizatu egiten dituzte etxeetan, beraien bizkar gainean zaintza horiek. Bestera bat ere, deitzen zaio, donaciones en pasibo. Hori zer da, erosketa ite izut, argia ordaintze izut, kotxea eroste izut, derrama daukazu 35.000 eurokoa? Venga, maiti, tori. Eta hori, kriston ongizatea da, ari da klase sozial bat mantentzen. Ze benetan, hau irreala da. Pertsona guzti horiek, beraien soldatatik aterako beharko balut eta kontziliatu beharko balute beraiek pertsona heldua gabe, horrekin goluke errakatun, beraka, eta aterako liratezke beste egitura batzuk. Ze gertatzen dare bai? Esan deguna, emantzipazio estrategia askoren diru iturria dira. Horrek zesan nahi dut, danak daudela, amona eta aitonaren etxeak heredatzeko zait. Ze gazte askoren estrategia bakarra da, bueno, nik asko maite eta aitona, baina etxetik ju nahi dut, ez? Orduan, zergatik hitz egin behar dugu honetaz ere bai? Pentsatu beharko dugulako ea dinamika horretan jarraitu nahi dugun, ea beste alternatiba batzuk ere administrazio publikoetatik eman daitezkeen, orain ikusiko dugun nola duten beste herri batzuetan, Baina, azkeneko puntua oso garrantzitsua da, ze azkenean nik honekin bakarrik esanetena da. Zaharrak adinekoak ja ez direla lausoz kobratzen zuten jendea eta egunero bere boltsa eta patrika ibeida daudenak, hori ja ez da. Zaharrak dira hori kutsako jendea, da ez dakizer. Zaharrak dira Gipuzkoa plazan daukatenak etxe bat balio duna 1,3 milioi, porque garaian balio zituen 80 euro eta 2 behi, eta, ez? Brometan nahi diz. Baina,
pixkat hortikan eraiki da, eta karo, orain bat batean, nigoatzen naiz gizarte zerbitzuekin, groseko gizarte zerbitzuekin hitz egiten esatezuela. Tipak, karo, eske pertsonani tokatzen zaio noski eguneko zentroa Debalde. Baina pertsona honek dauka etxe bat, Zurriolan 2 milioikoa. Orduan, gure baliabideak egila da, tasatu behar, osea, beti taxes, jarri behar dira, nola da taxes Zergak. zergak ipini behar dira, klase sozial altukoei, eta zakize, baina bitart hori ditxe artean zeiten dugu. Nola egiten dugu, ze pastelau dago fatal, ez? Orduan, adibidez gizarte zerbitzutako pertsona horrek esatezian pixkata morruz, zer esatezulako, pues jazta, bazingo du, etxia jarri beste baten izenean, eta etxe horren dirua erabili beharrean bere zahartzaro azkargo egiteko, ingo duna da, estatu, osea, gu denon artean, hori ipini mai gainean, eta baiek zingo dute, hori saldu, eta diru horrekin, ingo dutena da, jarraitu burbuia honetan. Ere, enaizela sartuko, zilegitasun horretan, Auskalonik zer egingo nukeen 2 milioiko etxe bat izango gano aukeran saltzeko, Osea, oso erraxitze egiten da, pobrea izan da, pero, ez? Bale, eta azkenik, ere bai hitz egin nahi, beste gauza batetaz niretzako garrantzitsua dena, eta zen niretzako izan zen kriston bajoia, ni pentsatzen nuen administrazio publikoan, administrazio publikoan daude dinamika batzuk oso privilegiatuak, ez? Adibidez, askotan segurazki lan egin dezute herrigintzan, ez? Udalgintzan eta hola. Ze gertatzen da? Teknikariekin askotan daudela kriston paradoxak arratsaldetan ez dutelako lan egiten. Baina bizitza, gaur egun, arratsaldetan gertatzen da. Eta horrela jarri ditzazket beste adibide batzuk. Adibidez, gaur egun ditugu kriston gatazkak zaintzaren inguruan, ze karo, privilegio batzuk estali dira, edo jarri zaizkie laxo bat deitzen direla lan baldintzak, duinak, eta orduan jarri zaie laxito bat, eta batean hori ezin da ikutu. Zertaz ari naiz, adibidez tonto bat, etxez-etxeko zerbitzuak. Etxez-etxeko zerbitzuak ematen dira gehienetan aste barruan. Aste burutan ez dira ematen, administrazio publikoak ez ditu ematen, eta ere ez dira ematen egun jaiegunetan. Zer gertatzen da? Badagola jende asko, asteburutan lan egiten duena, familia asko asteburutan lan egiten duena, eta jaiegunetan ere bai. Ez? La mala costumbre de trabajar. Orduan, zer gertatzen da? Pertsona hori gelditzen dela inor gabe. Eta gehienetan pertsona horiek eman behar dutela diru propioa, norbait hartzeko, 2 orduz, 3 orduz, hori, zaintza behar duten herritarrak dira. Kasu hortan, saiatu izan denean, zaintza zerbitzu hori, zerbitzu minimoetara zabaltzen, zer gertatu da, etxez-etxeko zerbitzukoek esan dutela. Nire, koina, nahi egingo jazu jabetean behin larun bat batean lan egitea? Nire eskubideen kontra doa. Zein da administrazio publikoko udalerri batzutako alternatiba? Azpikontratatzea enpresa bat. Enpresa bat azpikontratatzen dezunean zer egiten duzu? Lan baldintza superkutreetan, ze da, asteburuetan eta jaiegunetan, eta gainera, kasualidadez, 176 zenbatua, guregatik, atzerritarrez osatua. Angela Maria. Baina, karo, eske administrazio publikokoen eskubideak mantendu behar dira. Eta ahaztu egiten dugu administrazio publikoko jendea dagola herriari erantzuteko eta herriaren beharraren eta mesedetan. Baina, nor sartuko da hori eztabaidatzea? Nor sartuko da eskatzea ez? Eske gaur egun administrazio publikoan aritzea da bileretara jutea, da alternatiba berri ez eztabaidatzea, da herrigintzan aritzea ere bai auzoko botikekin, da kalean egotea, da, ez? Nola esango jozu hori? Gizarte zerbitzuko bati ohitua dagoen egun santu guztia bere ofizinan egotea. Eta patean esatu jozun, que te toca patear. Ez, orain zuzoaz jendearen etxetara. Orain zuzoaz aurrez aurre egotea, ez? Udaltzainei bezala, ez, eske munipako txetik atea hartzea, eta kaletikan ibili hartzea. Eta jendean izena jakin barrezu. Drama. Ez? Eta hor gaude berriro grebakiten eskubideak. Eta nahastuz, kontzeptuak nahastuz, orduan zer gertatzen da, paradogikoki, zaintza sistema publiko komunitario bat nahi degula, baina barnean ditugun dinamikengatik eta aitortu nahi ez ditugun gauzatxo batzungatik, bagoazela poliki-poliki hori externalizatzen, prekarizatzen eta privatizatzen. Baina, Angela Maria, ontaz ere ez dugu hitz egin nahi. Ez? Orduan, poliki-poliki egia da gainera, aurrekontua handitzen doa, lau da privatizazio termino hauetan, eguneko zentroen kasuan adibidez, ze orain ez ditugu bakarrik zahartzaroak, orain ditugu ere, koktelero honetan gaixotasun mentalak.
Porque, claro, guzartzen ari gara beste egoera batzuekin. Eta jolastu dugu beste droga batzuekin, beste psikotropiko batzuekin jolastu dugu. Orduan, iristen ari gara zartzaretara, pues, kuadro oso politekin, ez? Eta gainera, bueno, leno, zenitun egitura familiar diktatorialak, baina zenitun egitura familiar batzuk hori sostengatzen zutenak, geroz eta gutxiago ematen ari dira egoera horiek, orduan sostengatzen ari gara aldegun moduan. Eta bakarrik jakiteko, zerbitzu sozialen beharrei zuzenduriko gastu publikoa 4,5 igotzen ari dela sistematikoki 2020etik. Osea, dirua eta dirua eta dirua eta dirua eta dirua, eta gainera sozialki batzuk sentitzen dute oso ondo doala, baina beste batzuk jarraitzen dute sentitzen ez dagoela bereientzako eginda. Ez, orduan hor badaude ere gauzak ikusteko. Bale, ondo goaz? Bai? Zazpirek. Venga, azkar noa. Orduan, zeiten nahi dira beste toki batzuetan. Bale? Osea, horren planteatu detena da, en plan de joeke bajona, ez? Orduan, alde batetik handaukagu, zaintza ereduaren krisia eta egoera honetan ere bai beste eredu batzuetara jotzeko beharra, argi dugu eredu horretan egongo dela parte hartze soziokomunitaria handiagoa, ze ez dugu zartu nahi egoitzetan bakarrik edo nahi duguna da gure herrietan jarraitu egoten eta bizitzen. Argi daukaguna da ere gazteriak badaukala hor zeresan handia eta erronka bat, nire esperantza zen, baina gero bajoi batera hartu noiz ez daula, belaunaldi berriak etortzean askoz ere parte hartzaileago administrazio publikora, beste eredu berriago bat izango zutela, super parte hartzaileak izango zirela, dakize, baina karo, iristen dira esaten, nik oposaketak egin ditut, osea, karo, eta zan en plan de, arbitro, osea, ez, ikustezu pertsonat, hori, nire ditzen diet los moikanos, osea, 50 urteko tipo bat, dagoela presta hartzaldeko 7, 8, menga, sinisten duela, ez, herrigintzan eta esatezu jo, tio, ez? Baina, bueno, orduan, erronka zein da, hau guztia planteatuta. Alde batetik handa, bai, argi dago, kulturala izan behar duela eta disputatu beharra dagoela toki guztietatik, eta hasi behar garela esaten, jo, pues ni presnago astean behin 5 asamblada batea juteko, administrazioan baldin bagaude, oza, en plan, jo que se, zerbait, oza, saiatu behar gara arrakalak sortzen unbaitetik, saiatu behar gara ere planteatzen, bueno, oso zaintzei begira igual gure ekarpena zen izango da, ez? Gazte moduan ze ekarpen egin dezakegu, pues eske, ni igualen nahi sentitzen gustora beti egoten, baina ni igual ordu pare batzuk egin ditzazket, nik zer dakit, jendia paseatzen laguntzen, eske ez dakit, oza, alternatiba horiek. Eta gero, bueno, sartuko naiz pixka bat orain jendearen beldurrik handienean, bale? Eta iparraldeko jendarteetan, gizarte zarkituetan sartu ziren lehenago. Zergatik sartu ziren lehenago? Pues frankismoa etzen ez egon, behaiek egontzielako baby booma izan zutelako askoz lehenago. Gu, por lo que sea, ez genuen izan baby booma, eta noiz izan genuen baby booma, frankismoaren azkeneko urteetan demokraziaren saltoan, ez? Hoy dia, el baby boom espainol. Orduan, tarte horretan, gu goaz delay batekin, goaz atzera, oza, bizitzen erronka batzuk, beraiek ja alternatiba batzuk edo planteatu dituztenak. Hobeagoak ala ez, helburua da ontaz ez da bidatzea eta gozuek esatea, hau kakazar bada, irati, eta nik esango izut, pues bai, pero sekarri daukagu una purra, ez? Orduan, biziziklo hauen handitzeak, oza, dago gauza superpotentea dela geroz eta beranduago zartzen ari garela, hau da, hemen gauden gehienak zentenialak izango gara, egun urtetara iritsiko gara, eta kalkulatzen da 90 urteak arte bizikalitate on batekin iritsiko garela gainera, ez? Teknologia eta medikuntzaren aurreratzari esker, eta dena. Orduan, hori oso ondo. Ze gertatzen da esaten nuena. Sistema egina dago, 75 urterekin pentsio eman, 73 bere garaian, baino, eta 5, 6, 7 urteetan pertsona hori jungo zen sistema bati begira. Eta urte horietan, 5 urte, venga, un poco de jubilo, bizikalitate hon bat emateko, eta ez dakize, eta gainera, konpentsatzeko pertsona hori etzuela bidaiatu bere bizitzan, konpentsatzeko pertsona horrek ez daukala igual sarbidea zerbitzu askori, horregatik egiten ziren, bueno, murrizketa hauek, bonoak, inserso, hori guztia sortzen da erretorika horren barnean. Orain ze gertatzen da, 75 urtekin jubilatzen den pertsona, biziko dela 20 edo 30 urtez. 20 edo 30 urtez, hartu kalkulagailua, eta batean zeiten duen jendea,
ez, kolektibo bat. Eta ez hainbeste gazteak eman behar dutelako, ez dakiz zer, edo migrante pila bat ekarri behar ditugulako, ekonomia, eske dena dela, geroz eta urte gehiago bizitzen ari gara. Horregatik alternatibak planteatzen ari direnak dira, jubilazio garaia, igo, no seke, dela en plan de nire koña, hortikan ez dugu jo behar. Baina zein da errealidadea? Orain dela pare bat hilabetetako ikerketa baten arabera, 2022 eta 2050 artean, pentsio kopurua 5 milioi baino gehiagotan handitzea espero da. Hau da, 50,4,4 gehiago. Eta gauza ez da handitzea pentsio hori. Gauza da zenbat urteetan mantendu beharko dugun pentsio hori. Eta zenbat lapurtu den zaku horretatik. Porque pentsioen zakua dago, hori izan da desfaz bat. Hitz egin badugu leno festetaz, hori izan da festa handi bat. Orduan, kalkulatzen da, saldo garbia, aurten bakarrik, 2023an, 23,4, 23,4 gehiagokoa izan dela. Bakarrik aurten, 2023an barkatu. Orduan, batzu daude kezkatzen. Ze gertatzen da, edo kolektiboki pentsatzen dugu zerbaitengan, eta ja berandu goaz, edo erabakiko dute guregatik, eta erabakiko dute esan ez dago beste alternatibarik, muturreko hau zerbait hartu behar da. Ze gehienetan zer egiten dugu, bestalde batera behidatu, festarekin jarraitu, ez, dana amaitzen den arte. Eta orduan ja, nork espero zuen, adibidez ekonomialari guztiek, espero zuten. Orduan, zer egiten ari dira beste herrialde batzuk? Eta ja, isilduko naiz, bale? Edo eztabaidara pasatzen gea, que mola más. Bale, lehenengo dago, pentsioen estrategia garatzen ari direnak, sistema publikoaren presioa gutxitzetik. Baiek esaten ari dira, sistema publikoak dauka presio bat, presio fiskal bat ikaragarria. Ordu zer egiten dugu? Suediak egiten duena da, pentsioak lan bizitzan egindako ekarpenaren arabera eta erretiroaren unean bizi itxaropenaren arabera kalkulatzen dute. Horrek zesan nahi du, igual nik daukatela, nire bizi itxaropena kalkulatzen dute, boligrafotxoa batekin, kalkulatzen dute zenbat urtez egin deten ekarpena, eta horren arabera esateateala, iratizu 1.300. Eta gero zuri, igual esateizute, eske zure bizi itxaropena altuagoa da. Orduan, 1.000. Eta hola doaz, kalkulatzen hori da, beraien estrategia. Honen arabera, txamponak zenbatzen. Eta hauek egiten dute, gainera, eredu horrek automatikoki egokitzen ditu pentsioak aldaketa demografiko eta ekonomikoen arabera. Bai, egola ditute, rekorte por aquí, rekorte por allá, subo, bajo, hola. Gero daude, Danimarka eta Herbereak. Egiten dutena dela, behaiek esan dute, nola egiten dugu presio fiskala hau jaisteko? Egiten duguna da, pentsio sistema misto bat garatzen dugu. Basikamente, iten nahi diana da, derrigorrezkoa dela, pentsio plan pribatu bat izatea, eta gero banan-banan aurrezki aukerak kombinatzen dituzte, eta hala egiten dute, jubilazioa dibertsifikatu. Zein da nere alternatiba? Pentsioen meloiai behidatu baino, guazen ikustea beste herrialde batzutan ere zer egiten ari diren optimizatzeko eta asko hobeto funtzionatzeko. Orduan, niretzako alternatiba handienetako bat herri santu honi erantzuteko da deszentralizazioa eta municipalizazioa. Zer dau? Oraintxe bertan adibidez, zerbitzu asko daude Eusko Jaurlaritzaren menpe, ez? Adibidez eguneko zentroak. Eta horrek ekartzen du, eguneko zentrotako langileek ez eskatzea adibidez, aizue gazteria nahi baldin bazute lanbide hauek, pentsatuko egun nola egiten dugun, hau ere saiatzeko dignifikatzeko, ez dakize bakize, baina aukera hau daude, herrian bizita lan egin nahi badezu aukera bada, ekarpen aiteko, bla, bla, bla. Hori guztia ez dago, eztabaida hori ez dago. Zergatik, hori Gipuzkoak daukalako edo Eusko Jaurlaritzak daukalako kasua kasu horren kudeaketaren ardura. Adibidez, daude eredu batzuk deritzen dela burtzorg eredua eta hor egiten dutena da dituzte erizain komunitarioak. 12 pertsonako taldeak dira, 12 profesionalak dira eta autogestionatu egiten dituzte 50 eta 60 arteko pertsona kopuruak, pertsona boltsak auzoka. Eta ardun horrela kudeatzen dute pila bat eta autogestionatzen dituzte denborak, kasuak, pertsonalizatzen dute, kalean daude, beti dira auzo berdinetan, beraz ezagutzen dute auzo guztia, dinamika guztiak, auzo zaintzari gehiago hurbiltzen zaie. Eta horrela lortzen dute bezero bakoitzeko esleitutako arreta orduen 40% baino ez dut erabiltzen. Jetxe egiten dute 40%era, gastu guztiak. Zesate izuet, honekin egongo da kriston potxotxoa. Gero beste aukera bat da etxe bizitza kolaboratiboak. Zer egiten ari dira emantzipazioari begira beste herrialde batzuk. Egiten ari direna da, zu
ematen baldin badezu zure etxea cesión de uson, zuri eramaten dizute etxe bizitza kolaboratiboetara, direla hori 45 metro karratuko etxe bizitzak, gainera konprobatua dago kolaboratiboki bizitzen denean gaixotasun mentalak eta zahartzaroarekin zerikusia duten gaixotasun asko ere gutxitu egiten direla, kopresentziarengatik eta beste ezaugarri batzungatik, eta egiten dutena da, batean liberalizatu egiten dute, edo publifikatu egiten dute, edo municipalizatu egiten dute ikaragarrezko etxe bizitza poltsa. Poltsa pila bat. Ze dira pertsonaiek guztienak, eta pertsonaiek prest daude hori egiteko. Tarte horretan, hor bizi diren bitartean. Ze gainera, dira proiektu finalistak. Hori zesan nahi du, zu etxe bizitza kolaboratibo horretan hilko zara. Nahi badezu, bestela beste etxe batera zoaz, pero bueno, printzipioz, denando badoa. Eta orduan horrela pixka bat egiten ari direna da patrimonializazio mota bat, holako gauzetan. Eta ja, azkenik, badaude beste batzuk hipotetizatu egiten dutenak, orain arte zaharrei eman zaizkien bono eta diru laguntza eta abantaiak gaztei ematea. Beste alternatiba da. Ingo duguna da flip. Eta mantenduko dugu margenean edo marginalidade egoeran daudenak, baina bestela behar sozial berri edo margenetan dauden kokatu dauden beste belaunaldi horiei emango diegu atera bidea. Eta horiek dira, ze 25 urtetik berakoak esan dugu 1.397,4 euroko bataz bestekoa dute, eta bueno, gero pixkata handitzen da. Eta haue dira, badakit direla lau txorra da, baina eske ez dut beste zer gehiago lortu, ez dana benetan liberalizazio super salvaje bat ongizate estatuaren izenean. Orduan, hoxe, buelta emanez pixka bat, bakarrik esatea, beste behin ere, albaldin badeu guztia zitzegin, era sano batean, eta ongizantearen ertze zitzegin, privilegioa zitzegin, eta pixkat ez, ze batzutan bagaude ser terriblemente koherentes, ez? Eta da pixkat, bueno, hauek dian ere privilegioak, hauek mantendu nahi ditut, hauek ez, guazen negoziaketa batera egitea, eta guazen albaldin bada ongizate estatuari ere denon artean eskua sartzea udalerrietatik. Dela, ikusten duten aukera bakar. Bueno, mi esker Jokin eta Irati, eta orain galderarik edo zerbait eztabaidatu nahi baduzue, zuen txanda da. Lotxari gabe, nahi duzuena. Lehen belaunaldi arteko hitzarmena aipatu duzula, egia da EAeko parlamentura PNV belaunaldi arteko ituna ekarriko duena, ez dena loteslea eta nahiko utzala izango dena edukietan aurre ikusten dugu. Eta beraz, bai, eraitzek eta biok, gaia aztertu dugu, edo saiatu gara, eta hor galdera bat egin nahi nizun, irakurri egin dugu zenbaitetan, eta egunkari batzuetan, de hecho, de korte liberal, absoluto, esan ez nola, helduen poltza demografikoki ere handiagoa den politika guztiak, bereziki hauteskunde kanpainetan eta haiei bideratzen zaizkiela. Eta zentzu horretan egunkariak adibidez esaten zuen horrek are gehiago, desafekzioan areagotzen zuela gazteoi begira noski. Orduan, egunkariak proposatzen zuen adibidez 16 urteko bozka gurean jada aspaldi eztabaidatu dugun kontua izan da. Orduan pixkat horren inguruko zure iritzia jaso nahiko nuke. Nerik kezkatzen didan gauzetako bat, infantilizazioa ematen da bai goraka eta bai beraka. Neri 16 urtekin bozkatzea iruditzen zait oso ondo, lan egiteko prest baldin bazaude, besterako ere bai. Zerk kezkatzen dit, baina hori ja, eztabaida etikoa da. Eta da, bozka atletikeko txartela bezala eredatu egiten den zerbait dela. Eta nik ikusi detela, nik unian egonean ikusi nuen literalki bat esaten, ni PP bozkatu eta itak eman dizkialako 50 euro. Bozkatzen manun. Eta ni, madre. Karo, orduan, ondo iruditzen zait, ez dakate hor, baina bai egia da
hor infantilizazioaren inguruko eta ardura faltaren inguruko kriston eztabaida eman beharko genukela. Osea, gure gurasoen garaian, 18, 16, 10 urteko jendeak gatzen zen bakarri bere anaiarrebekin, etxian, ez dakiz zer, eta jazta, eta iten genuen algenuna, eta ez du esan nahi ez hobeagoa ez okerrago denik, baina ze gehienetan gaina emakumeak ziren, badakigu privilegioak, matxismoa, osea, hemen gaude. Baina, bai egia da, beti esaten da, ez, egiten dugula, pendulatu egiten dugula jendartean, ez, pasatzen gera mutur batetikan bestera, eta haren gaude belaunaldi batzuekin, dituztela ardurak hartzerako garaian kristonan txetata dakatela, osea, arazo asko dituzte jendarteari enfrentatzeko, eta gauza da, arazoaren oinarrian muinean dagona dela, ez direla inoiz, ez dutela inoiz ardura hori izan behar, ze segituan zen, lasai, nikingo ez? Orduan, nor pentsa da zezakeen, salió el tiro por la culata, pixkat. Eta hor bai egia da, justu hemen ez zaudetenak ez zarete errepresentagarrienak, baina bai, adibidez, nire lagun batek egiten zuen lan zeaten, eta etorri ziren ETT bateko, 25 urtetik berako ETT bateko langileak, zituzten 25 urtetik bera, ez? Eta etorri ziren 40. Lehenengo 2 orduetan, 30 baja hartu zuten estresagatik. Eta zanen una fábrica de soldados, de la SEAT. Eta tipua esatezun, joder, txabal, ez? Eta horren inguruko ez dago ere bai demonizazio asko dago. Baina niretzako hor badaukazute kriston erronka, pixkat daukagu. Kriston erronka berriz ere beraien hitza eta erabakia emateko pertsona hoiei. Eta horrek bai kezkatzen dit. Osa, edo adibidez, nire, justo igual zuen belaunaldian ez, baina ni unian egonean, nik ez hautzitut nire klaseko pila batek eramate zuten boltsetan, arropa zikina etxera, asteburuan amakarbitzeko. Osa, ezin ditu gauzaiek desnaturalizatu behar dira. Digo jo, edo ez. Ez dakit. Bale, izan da superinteresgarri biona, baina, pixkat, azkunde infiniton promesa hori behin hautsita eta etorkizunen kantzelazio hori ere ematen dan momentun gure jendarten eta belaunaldi bezala ere izan ditzazkegun garai berri hauek enfrentatzeko arazo hoiei lotuta usteet ikuspegi ekologista hori eta trantsizio sozialan ere hortan, jasangarritasunen aldeko apustu hori nola egin eta bataia kultural hortan ere politika publikoen bataian nondik joko dugun ere oso importantea izango dela eta hori ere adirazi ez dutela, ez? Eta zentzu hortan ere irati pixkat zuk egin dituzun ikerketei lotuta eta etxe bizitza kolaboratibo eta bestelako, ez? Bizitza eredu batzun, eredu horietan nola enfokatuko dugun edo zertan zentratu beharko gineken, ez? Gu baita belaunaldi bezala krisi desberdinek bizitzen ari gehalako, zentzu hortan ere etxe bizitza krisi baten erdin gaudelako eta alternatibak ere nolabait geroz eta txikigok dielako, ez? Jende konkretu batek edo gazte askok izan dezakegu edo izan dezakete erentzien ikuspegi hori edo erentzi bat jasoko dutenaren esperantza hori, baino hortik haratago ere nola egin gure auzotan, gure herritan errotu alizateko, hiri horiek ere hiri jasangarrik izan daitezen eta espazio publiko horiek ere habitatzeko aukera errealak izan ditzagun. Eta, zentzu hortan, hiri jasangarri, herri jasangarri horietara nola trantsitatuko dugun, eta batez ere, gaur egun arazo bezala ikusi baino, ea zenolako aukerak ikusten dituzuen, pixkat etxe bizitzai, jasangarritasunei lotuta, eta etorkizun hurbil hontan, igual ziklo luze hau eta baino ziklo motzetan ere hartu beharko ditugun erabaki horietan, politika publikok nun jo beharko luketen benetan transformazio bat izan dadin. Jokin nahi zuzuk hasi. Bale, ni ez naiz politika publikoetan editua, zuek bastante gehiago jakingo duzue horri buruz. Zer esan, nik uste hori, badakigula ez, lehenengo gizartean irabazi behar dela eztabaida eta gero ez terreno abonatua edo dago proposamen batzuk aurrera atera izateko. Eta ekologismoaren eremuan edo esango nuke
bueno, ari garela irabazten igual konturatu gabe, lehen esaten nuena ere ez, eta ondala 10-15 urte espero ez genituen eztabaida batzuk oso marginalak zirenak ertzetan zeudenak, gaur daude agendan ez lehen lerroan, baina bai bastante presente. Eta kontzientzia hori, bueno, datuek eta esaten dute, inoiz baino kontzientzia ekologikoa handiagoa daukatela gure gizarteek, eta nik uste horrek lehenago edo baranduago ematen dituela bere fruituak, eta neurri batzuk agian politikoki ausartak izan daitezkenak eta beldurra esaritu algarnak, igual gero ez dutela inbeste resistentzia soziala aurkitzen, agian, ez? Hori, bazegoen aipu bat, Cesar Renduelesek esaten zuen, eskerra gobernuan dagoenean beti doala, nola beste gizarte proiektu bat daukan, beti doala, proiektu piloto bat egingo dugu hemen, edo etxe bizitza kolaboratibo bat hemen, edo kooperatibak sortzeko diru laguntzatxo bat hemen, eta beti, holan ez, tentuz. Eta eskuina iristen denean gobernura dela, abiadurandiko trena, 1.000 milioi euro, eta inungo konplejuri gabe, ez? Eta, bueno, zentzu provokatzaile baten esaten zuen, baina, bueno, pixkat ere batzutan, hori ausardia hori edo izateko, ez? Eta ez garela beraie baino gutxio, ez? Eta gure proiektu politikoak ere badaukala legitimazioa, beraienak daukan beste, ez? Eta, bueno, ez dakit erantzun dizudan. Bai, nik zentzu horretan, nire ustez, hasi gara fantasia kapitalista batzuk deseraikitzen hasiko. Eta fantasia kapitalista zentzu dira. Kotxea, zure etxe parean aparkatuko dezunaren fantasia. Zure kotxea, ez da eskubide bat. Zure kotxea portalean aparkatzea, portal azpian aparkatzea ez da eskubide bat. Eta hau esateet, Nafarroako herri txiki edo Gasteizko, Araba inguruko herri txikietan bizi den edozeinentzako. Prest da hola, zure santu kotxe hoi azeran jartzeko, espaloian jartzeko, eta geho zu ibili behar izateko, ustez hor jendia hankautxi jakin, ez dakiz errepide erditikan bestiak bere potorro edo berdintzaiz barrabil puxkakin jarri behar duelako hor, ze hori da bere eskubidea. Ez? Orduan, hori da fantasia kapitalista bat. Gero bago beste fantasia kapitalista bat dela berdeguneak direla txakurrak kaka egiteko toki bat. Edo zapaldu ezin daitezkeen tokiak. Europako iparraldean daude berdegunetara begira. Berdeguneak dira naturaren parte. Jendia lurrean egoten da, piknikoak diten, ez dakiz zer, udaran jartzen dira, nik guatzet, beti guatukoet. Iruñako arresian, ninduan korrik autobusa galduko nolako, eta batean ikusi nun jende pila bat, pertsona bati begira. Zan, gero, autobusa galdu nun, orduan tipakin hitziten jarri, zan nun, bueltoko naiz tipakin hitz egitea, a ber, ke pasa? Zan tipa alemana bat, zehola tititan eguzki hartzen. Beretzako ondartzan bezala, pues jazta, ez? Baina badaukate, edo adibidez, Estokolmo, nahi flipatu zian gauzetako bat izan zen, ikusi nula emakume bat erratza batekin, borrokan orein batekin. Plan de, siempre vas a por las petunias blancas, eta hola, ez? Eta izan zen, en plan de, ke fantasia, osea, nire herrian lezon ez daude oreinak, herri erditikan pasatzen. Orduan, ze fantasia gehiago dode, ze fantasia kapitalista gehiago dode. Hori, kotxearekin herri guztia zeharkatzeko eskubidea, edo herri guztia zeharkatzeko eskubidea, hor baude gauzatzuk, direla, menetan, bakoitzak kotxe bat izateko eskubidea, edo bi, famili guztietan, ze karo, eske antolatzea zaila da, ja, bueno, antolatzea zaila da, pero eske igual derrigorrezkoa da, antolatzea, eta igual egin behar dezuna da, eskatu linea publiko gehiago, eta hor estutu, baina, egiten ditugu eztabaidak eraldatu egiten ditugu, eta galdu ditugu gauza batzuk, adibidez, nire familiak egiten du lan fabriketan, hori, gehatzen dien working class bakarretarikoa. Eta behaiek beti jundira autobuseko enpresa jartzen da autobus bat, eta autobusez doaz. Hori toki askotan galdu inda. Zegatik, ez zirelako betetzen, jendeak bekotxe propio eramatezulako, estamos locos, galtzen nahi geha gauzak. Eta dena dira fantasia hauen gatik. Eta daude pila bat, beste adibidez, gertatzen ari den paradoxa bat, barkatu naiz luzatzen pila bat. Gertatzen ari den paradoxa bat da, ongizate sistemak sortzen ari direla urben barruan. Begiratu una urbanizazion. Urba bat da, berdegunez betetako toki bat, ez dira kotxeak pasatzen, ibili zaitezke txakurrakin eta oinez hortikan, daude zerbitzu publikoak, dago superondo konektatua,
Orduan, eta gero kanpoan zer dago, arresi erraldoi bat, deitze zaio la murización de la ciudad, jartzen duzu arresi erraldoi bat, eta orduan ordaindu dezakenarentzako daukazu ongizatea hor barruan sartuta, Madrilen hori pilat ikusten da, berdeguneak, zuhaitzak, ez dakitze, atatzezea kanpora, ongietorri, welcome to the jungle. Ez? Eta onartzen ari gara gauza horiek, esan beharrean, benga, hau egin behar dugu, osea, ez, denera metxa orain da, urba bat izatea, ze aurrak behien artean ezagutuko dira, superguai, eta en plan, mikagoen la mar salada, parkeak ditugu eta galtzen ari gara hori guztia, ez? Orduan, eta akatuko nituzke, baiatu egiten, osea, berdegunak baiatu egiten dituzten jendeak, plan, que no esto escaparate, coño, osea, hori erabiltzeko toki bada, izan barko luke, ez? No, mesedez, no pisar, no jugar con la pelota, venga. No, eta hori adibidez gertatu zen Donostin. Donostin hasi zenean EH Bildu saiatzen auzoari begirako herriak sortzen ta idena, guatzen naiz auzo batean ez detena bere izena esango, akustikagatik kendu zuten, segun futbolea jolasteko toki bat jarri zuten, eta kendu zuten, joltara eta asko sartzezun aurra jolaste zuten, hijo, que ruido, txika. Eta auzo, sinadura bilketa bat egon duza. Eta aguantatu beharrean, borroka sozialo eta esan beharrean, aguantatu 4 urte. Kusko zuk ere ez dia kontuatuko, oituko dia, aguanta. Esan zuten ez, herria antolatu da, que gauza batzutako ezintzaile privilegio hori eman. Orduan ze gertatu zen, ondoan zegoen autopista ez zutela entzuten. Kotxia pasatzen, horretziak kejatzen. Baina desnaturalizatu garenez, iruditzen zaigu aurren zaratak, oiuak eta pasa bera pelota, hola hori, dala, hori, el demonio, ez? Eskerrik asko bai. Bueno, amaitu baino lehen, gogoratu nahi dizkizuegu orain gauden kongresuari begira, hurrengo hilabetean izango ditugun data garrantzitsuak. Otsailaren 5ean behin betiko hautagaitzen publikatzea emango da. Otsailaren 6 eta 8 artean hautagaitza hauek bozkatzeko epea izango dugu. Eta, otsailak 7 eta 8 Iruñeko baluarten espero gaituztegu, ekitalietan, bazkarietan eta egun ona izaten. Eta orain bai eskerrik asko, eta eskerrik asko zuei bai.